Iñaki zorionak, gaurkoa ja ez da sorpresa izan, iaz erakutsi zenuen garaipenak lortzeko aukerak zenituela, lortu zenituen bi garaipen iaz, eta aurten ja burua erakusten hasi duzu denboraldia. Gaurkoan berriatuan garaipenak, beti lasterketako gorra izaten dena, mila kurba eta benetan teknika ona behar den lasterketa batean, eta Euroli Petrolak ere ez du batere lagundu. Nola junda una? Bai, gaur batez ere guraldegatik nahiko gogorra izan da, eta lasterketa oso askar joan da, egun guztian. Ez da ia esaldirik egon, eta gero Azterrika igotzen gogortu dugu apur bat, eta sorte apur bat eki dugu bajadan, eta irabazi. Zu bat ere harritzen hemen garaipena elortuta, batez ere jakinda azken kilometroaren baitan dago Azterrikako jetxera, eta zu beti jasan digute beste aurkariek ero modura jetxe zatela. Nire burua nahiko lase bajatu dut, baina besteek esaten duten bezala bai, nahiko askar jo naiz, eta hala hori izan da garaipenaren gakoa. Iñaki, iaia memea egitear izan zara, kurban metro pare batekin sartu zara, eta Icardi iaia gainen iritsi zaizu. Bai, nahiko nekatu taldu naiz esprinera, eta pentsatzen nuen eskuak altxatxo manituen ez ninduela pasatuko, eta ia pasatu naute. Etasun gabe horrelako gehiago lortzen jarretu neko duzu? Bai, espero dut. Zein nundakazu foko jarrita? Lasterketa guztietan ez? Zorionak. Zienik asko.